Zuen biluzera. Ondo, zu Ilaski? Ondo? Publiko ere bereziki fina horitzen dut, ondo sinkronizatuta. Bai? Ondo pasatzeko prest etorri zarete? Mi luze da Euskal Herriko saiorik onena? Ni naiz Euskal Herriko orkestelerik onena? Ez! Datozela gure gonbidatu da pasar, ura bezez! Bueno? Publikoak hitz egin du. Ilaski eta biok osatzen dugu Euskal Herriko orkestele bikoterik onena? Hori bai, ados. Bikotean ja bai, ezta? Bai, ez ezko bat entzun dut horti bai, badakin horri izan dan. Badakin horri izan dan. Hendik eta Maitane, ondo pasateko pre? Bai! Hirugarren saioa gurean, aurreko bi saiotan. Final pare bat jokatuta, 400 euro baditugu pilatuak. Ez dira datu txarrak, ez da? Bueno, egia finalean gero ere, hor... Trakeski biltzen gara. Trakeski biltzen gara, oso ondo esan duzu. Oso ondo esan duzu, trakeski biltzen zaretela. Gaur akaso zortea lagun izango dugu, edo... Ia ba. Erritualik, horrela, ohiturarik zortea pixka batera gartzeko, superstiziotsuak gaudena delako azarete? Nik kontrara egiten dut eta eskerreko hankaz jaikitzen naiz Abai, Euskal Zoria desafiatu. Hori da. Zatoz nigama. Hori da. Maitanek zer dio? Ez daukat. Ez. Ba, nik tarteka egin dut alderantziz, urten eskarraz da, barrure sartu barrio eta eskoia surte. Egurra, guk hemen egurrezko maila daukagu, bada. Burue, bai. Bai, burua, egunaren arabera noski. Zuek ondo? Bai. Ba, primeran, gero egia da, fitxa ere etengabe ari garela eguneratzen eta gauza berriak ikasten. Endika, zaletasunak aipatu nituen abizena, gauta beste, otorduak ere bai, dio hemen, Otorduak. Hori nire ere bai, Ez tekiz ere. Otorduak zer da? Ez dakit, igual. Jateko momentua, bazkari, afari... Baina bereziki. Jatunona. Nire sartzen naiz eta aurre ematen dut denbora, eta nire alabak ere bai. Bai. Batzuentzat jatea tramite hutsa da, Beste batzuk egiten dugu gozatu. Eta horietakoa da, hendikan. Handik nindoan, bai. Bale. Eta Maitan ez zure kasuan, antzerkia bai? Bai, ikustea. Bueno, garai baten ere egitea. Eta telebistan agerpenak, Maitane? Aspaldi. Besteak beste? Ba, Goenkalen noindala urte asko, bai. Eta ze egin zenuen, Goenkalen? Ba, hotela erosi. Oipa! Ez ditut bankuak oso gustuko, baina bankaria nintzen. Arraldeko hotela zurea zen. Bai, zer, Maria Luisarik kendu edo? Ez, Leonorrekin. Leonorreri bai, Maria Luisari, ez? Maria Luisak esan zuen, orain ere dira, kubona maripurtzil hori. Maitan erekin negozioak egiten. Goenkalen eta bai, Maitan ere bai? Bai. Garai baten. Ikasle bizitzan, dirua lortzeko modua ere, basan, eta ikaskideak eta joten ginen. Bai, ez Maitan agertzeko, Orain biluzera. Figurante bazan, bai, egiz, Bai. Ondo? Ba, orain figurazioa hemen. Biluzen, ados? Animo bikote sorte hon. Bigarren eguna, Gregorio Izazkun ze moduz? Ondo. Bigarren nobeto? Bai. Bueno, hortxe, behintzat lehenengo trikimailuak eta ikusita barrutik espero beto. Gregorio gogoratuko dugu, Andoa indik zatozte. Bai. Eta Aitxe Alabak. Ondo? Izaskun ez dugu esan aurretik. Eskubaloian ibilitakoa. Bai. Urte askotan eta talde askotan. Baita. Besteak beste? Adibidez, Andoainen hasi nintzen, gero Zarautzea jo nintzen, Zarautzen ninditun urte batzuk, eta Zarautzen gero... maila, Andoainen ere bai akaso, baina Zarauzko taldeak badu fama. Bai, Zarautzen bai. Eta azken urtietan edo azken aldizen boxeoan. Baitare. Epa. Baitare. Zeure herri Tolosan? Bai, Txurunekin? Aurten bai, ez. Ez. Bale, barkatu. Pixka bat arraro geratu da, baina badago indarra izeneko gimnasio bat, Tolosan. Bai. Eta han maitxua da Txurun. Ez. Tolosako egurra. Gaztetxian. Tolosako gaztetxian. Ados duela gutxi jarri dutena. Hori da. Hori da oso ondo, txarto portate mazenan, izaskunei WhatsApp bat bialdu. Tolosatik antxon ikusten mazun. Izaskuni edo ez dela Txurunik, bagoitza ditu ere kontaktuak. Kontaktuak auki, bai. Sekulako kirola da? Bai. Gorpuztana mugitzeko. Bai. Ondo, orduen gaur adrenalina bestera batera atara behar dugu. Bai, askatuta etorri naiz. Ondo, Gregori arrakastatxu, etxien eta gustora, familian azeuei begire, seguru baietz. Ni arro indanago. Ondo, ongietorri. Eskerrik asko. Iker eta Sara, kaixo Gabon. Zer moduz? Ondo. Leku hartzen pizkanak, ezta? Apurtxu be. Ondo. Aterrizeten. Eta pizka beldurtuta daude boxeolariak, eta nola etorri gara, lasai. Hemen borroka dira, berbalak asko gota, borrokarik ere ez. Nondik gatoz, bikote? Basauritik. Basauritik? Bai. Besteak beste sozial antzokian,
Bai. Bueno, apurtxo bet bergau, baina, bai. Ez da basauri, Bai, baina goiko aldean. Ah, bale, ez zarraite beste auzo batekoak, ze auzotakoak? Bentakuak. Bai. Bentakuak. Bai, Oso ari, ondo. bai. Bueno, dena dela. Ikusi dut hemen masterrak eta graduak eta ikerzu zertan? Niri fizikaria naz. Fisikaria zara. Eta gero proiektu kudeaketan masterra. Eta lan egiten duzu? Bai. Baina non? Energia arloan. Nik ikusi dut hemen zehazki enpresa batean egiten Bai. duzula. Ba, esan behar dut izena. Ez dakit, ba? Ez dakit, bai. Iberdrolan lan egiten da. Lan egiten du lan. Zin da esan, edo? Ez dakit. Lankideak, bai, esan Bai, daiteke, zeitzik lan ez, non egiten duzun? zeitzik ez. Ez da Bai. sekretu bat hori? Ez. Ze, han torrean bertan, edo? Ez. Larraskitun. Ah, bale, ados. Sara, zu berriz ikasi duzu? Bai, ni gizarte lana eta gizarte hizkuntza graduko ikasi neban. Eta zu lan egiten duzu beste enpresa batean, zeinak ere izena duen eta hor esan daiteken. Bai, Izena du? duintzen, taldea. Egia prentsa hobea izango duela, esan nahi dut. Iberdrolan edo nik egiten du lana duintzenen, bueno. Arrobe, bai. Eta zertan? Ba, egoitz baten. Nik gizarte langile moduan egiten dut, eta 3 egoitzetan banau, eta, ba, bueno, ondo. Oso ondo. Eta biluzera zein tentziarekin, Iker zara? Zein das muen? Ondo pasatzea, bai. Bereziki, eta, bueno, a ber, Eta orain diplomazia alde batera utzita, bega, diru mordo bat irabaztea, edo ze. Apurtxo betiro zehalua da. Eta diruarekin, bidaiaren bat. Bai, Bueno, asko ibiliak zarete munduan, zu bereziki ikerreza. Bai. Egon aldi luzeak, non? Bai, Mexikon eta Txilen. Egon az Oso bizitzen, ondo. así que ondo. Oso ondo. Bai. Eta Sarak nora joan nahi luke? ba, Brasilera, Iker Oh. bizitatzera igual. Ze, Brasilera joateko zara? Bai. Iberdrolarekin? Bai. Iberdrola, hola. Badute beste zentral bat, eta animo goikote sorte hon. Ongi etorri guztioi, eta ondo entzun, dirua daukagu jokoan, eta biluzeko zakuan, 15.300 euro. Ondo. Azken aldian izan dugun publikorik onena zarete? Lau aseta ikastolako lagunak amazuek! Eman dizuela! Bai. Bagazadie, Iker zara, hasiko gara lasaitzen eta horretarako zeuentzat zer nahi zuien lehenengo proba honetan aukeratu beharko duzue, potokumeak tribaren berbak edo ikusi makusi. Ikusi makusi. Oso ondo, endikatu meitanentzat, Potokumeak. eta Gregorio eta Izaskun tribaren berbekin. Oso ondo, galdera txubet, basariek kanpinzaleak. Bai, oso. Bai, Bai. Ibiltze zara, maitane asko? Bai. Bai, endika zer? Ez horbeste? Ez ebez. Zebez, niri abitzenak eta Hori. toponimoak Emon eta... hori Bueno, guraineta. borduen txirritatxo maitanerekin. Botako du, asteburu pasa edo? Bertxu hau! Kanpinera biegun Joanda. konturatzerako Hanka, batzuek ez dute Onartuko. gustatu zait petanka, egia esan ez dut asko Ikusi. aritu naizta saunka, bola burutik kendu Ezin da. deskubritu dut petanka, Ah, bueno. Bigarren hortan. Petanka, bai. Ez ziren, bertsolaritzaren historian, petankarekin poto asko ez da egin. Ez, segurazki, Baina, hortarako dago segurazki. minuze historia Bai. egiteko. Gustagun ariketan nola geratu den. Horo, hiru akats. Bostekin, berroita markuntzu dukate. Oto. Gregorio eta Izaskun, tribuaren berbak. Eta irainekin egingo dugu jolaz. Hala tokatu da, zetaz hasitako irainak. Hemen txezuen berbak. Eta guazen, demora, Gregorio. Txoroa, eroa. Zozopilota. Izaskun, txoroa, eroa. zepelontzioa, Ez. Zoroa, txoroa, eroa. Gregorio. Txoroa, eroa. Bota bat? Zintzugabea. Osondo. Iztuna, Gregorio. Zintzarria. Ondo. Arroputza. Bai? Sokormazoa. Ez, Izaskun. Txoroa, eroa. zentzugabea, Iztuna. zintzarria, Arroputza. zorri piztua, Bai. Maltzurra. maltzurraz, zerri urdea, Osondo.
Beti presaka dabilena. Zangarina. Ondo? Ez deusa aula. Aula. Bueno. Zeke gontzioa. Bideratu dugu eta 5 asmatu eta 50 puntu. Iker eta Sara, ikusi kursi. Bai, memoriz eta ze modu saltzie? Bueno, Ontxe jarriko. Aukeratu Ontxe jarriko dugu praktikan aportxuet. Batetik 8 gaur, pertsa, kapela, erratza, agaska magikoa, bola magikoa, edabe magikoa, garezurra, sorginkaria liburua. Azteko Iker, bola magikoa. 5, Sorginkaria liburua. 8, Erratza, 3, pertsa, 1, garezurra, 7, agaska magikoa, 4, kapela, 2, edabe magikoa. 6. Memoria eta zer moduza, bueno. Oh yeah! Irakustatia, erabatekoa. Hau fizikan ikasten da, edo? Bueno, pixka. Bai, Pizka bat. leheneko urtean. Fizika leku urtetan dago, noski. 1 puntu bikote. Oso ondo! Barri. Dana fizika. Bai. Bueno, imintzioak zesanik ez. Dana fizika. Fizika eta Bai. fizikoa. Fizikaren bereziki. indarrak. Bai. Hendik amaitan prest? Bota. Bota, bueno, egin behar leku Bai, hartu eta hori. bona. Bai, hartu lekua. Gregorio eta Izaskun bestaldean. Bota zeuen burua, behar Bota. bada. Bueno. Hortxe kontzeptuak. Demora. Pekak, granoak, hilda, pozoinduta, Ez. txikia, umetxoa. Barizela. Oso, no. Bai, xixarea, metroa, Bikain. tea, inglesak tea jaten. Pasta jaten. Inglesak, Ez, tea. bueno, ez, Te, inglesak ez. Pasta, zer da, hori? Aztu hori. Spaghetti, Aztu. Ez. Zer dira? diplomatikok, Ez. Errezabu. pentsalarik, fizikoak, zientzialariak, jan itezue, restaurantea, pastak, Ez, pastak goxoak, aztu. gozoak, gozoki, vale. Zue bilok zeate urrutikoak. Urrutira juteko ez. Bai, urrutikoa dira. Aregia, zer dira? Atzerritarrak. Estrangeroak. Bai, eta? atzerritarrak, Imigranteak. Ez. Bai, jan itezunte... zer dira? Gaztinak uteia aberatsak Spaghetti, pasta, dira. itsasoa. Aberatsak dira. Turistak dira. Turista. Hartu lekuen. Zena, bai. Jaten hasita. Bi turista pintxoak giaten. Bai, ez dakit, Donostian noizbait ikusi izan du nik turistaren bat. Bai. Pintxoren bat jaten. Entzun, Donostin egin dugu pintxo esaten zuen eta kanpora arte hilara. Bai. Tesa mesedez. Zora, Bau. mesedez. Bueno, mesedez. Locals only, Bueno, mesedez. mesedez. Ez bai mesedez. Bi, berroina puntu! Bai, Bai, ez zer daba. turismo Izaskun jasangarria, ez da? Bai. Andoaineko ez daterako? Andoainen berdia eta napolitia. Hori. Turismoa jasangarria Andoainen, diot. Bai. Bueno, Gol behar da pizkat gehiago. Dana polita Bai, leku batzutan. kanpoan. Bai. Leku batzutan. Andoainen arazo nagusia ez da turismo gehiagizkoa, eta... Ez da izaten. Bueno, baina deskubritzeke dagoen, harribitxi bat, erne, isildu egingo naiz, hartu lekua mesedez, Iker eta Sara bestaldean. Eta zuek ere isilik, noski? Bai, seguro basabri datortzu. Hori. Demora. Gitarra jo. Mexikano bat gitarra Zer da, jo. zer da? Zer da? ukelelea. Ez baina zer da bera? Mariatxia. bai. Ondo. Apa, Gregorio. Pikantea jaten. Ez. Zer da? Garratza jaten. Bero daun sopa jan. Eta Ez dakit. Sopa jan, bero Sopa dagoen. picante. Zer da? putxerra. Ez. Ez dakit. Jaten ari dena, zer da? Sopa. Sopi ez? Salda. gertu. Salda hori bai. Salda. Bai? Golfera Golfera jolasten, bale? Bai, Bai, golflaria. Eta entrenatzaia. Ez. Eta golf makiak eramaten dituen Bai, pertsai. oso, no. Zora garri. Zaskunek erabaki du zer egin, Bai. Ni golfa, da, itxeri hartu makinek. Bai, irakurtzen hasi horretik, belarrika esan, eta ondo bikote, zora garri. Talde lan osona, 60 puntu! Iker, Sara,
Bueno, basaurira joaten omen dira turistak, Itziar Ituin hori zeika. Ba, igual horren... Bisita, erromesaldia egiten omen dituzte, bai. Itziar hemen dago, eta... Segurako da, Bai. Gainontzean, Ez. Aldapa, igo eta baja. Giro oso nadau, txaitutan. Hori be bai. Hori bai. hori esaten da, Ibarri buruz ere, nazi, giroa, behar da, hartu lekua mesedez. Hendik eta maitan ez taldean. 3. erronda. Hortxe, 3 kontzeptuak. Denbora. Bai, zer da? Keinua, mimoa, zaindu. Ez. Mimo, aktorea. Errezau ez, zer dago egiten. Bai, zein hizkuntza. Zein hizkuntza. Bai. Hegaztia, txoria, arranoa, putrea. Putrea. Bakeroak, indioak. Polizia. Ez. Ondo? Hiruak, Bai. Gerra. Far West. Iker, hori ondo dago, Bota. Far West, Odola. Serifa. Ez da odola. Akzio pelikulak, aktoreak. pelikula. Urrun. Bigarren maila. Bai. Zer da? Antiojo dunen. Bale. Tiralaria, militarra. Ez, aztu hori. Zer egiten dute? Bai, tiro eman, jaso, tiro jaso, heliotza. Bale, handik doa. Iztariak, ez. Ez, baina. Zaindola. Paintball, Hartu leku, Ondo gili, Bai. Endikak ikasleak txalotze dituen moduan, zuei, oso ondo egin da. Ez dakitxe egin zuien inoiz, mina egiten omen daue. Sekulakoa. Egin zu inoiz? Bai. Nik ez Anaiari despedida antolatu zioten da, paintballean jolastu eta... Mina hundia gainera. Bai, egin zuie, handika. Bai. Eta? Bikotearen familiarekin, eta, bueno, akribilatu gintuzten. Bai, gainera utzi egin behar. Ginenok, akribilatuak. Utzi egin behar da ez da, bestela, claro. krisi batzuk. Ala ere ez da txarra bikotaren familiarekin. Dinot. Atera daiteke oso ondo edo oso gaizki baita ere. Iker zara egin zuie paintballik? Bai. Ikusten zan, Ikusten zan hori, baina... Bueno, asmatu ez du egin, baina birekin berroina punto, pozuek. Zuparak izu enpresatan eta antolatzen abila lagun egiteko eta. Team building, ez den zaio horri. Hemen ez dugu egin, hemen joaten gara jatetxe txinatarrera, jatera. Bueno, eta lo egiten... Egia da, baita ere. Zu ez ere torten? Hala, noiz bai. Bueno. Dena dela. Sekretuak hemen. Juten gara lo egiten literatara, tantxonez. Bueno, batzutan bai. Bestak abiten eta gurrin itxau. Bale, jazta. Hendik amaitanen. Dena dela, bai. Zerak abiten. Eroglifikoak. Zer rendika? Bizotzeko mine edo? Ez, konzentratzen. Oso ondo. Eskapatzen naiz. Bale. Ba... Konzentratu? Lehenengo eroglifiko hau xe denpora. Eta dio, hor egongo da autoa. Katuan. Bale, katua baderantzunen zati. Bale, katua... Zelakue? Katurdina... Aparkatua. Bai. Katua ikusten dugu, aparra zein dago katua. Aparkatu bat eta. Aparkatua. Oso ondo. Ondo. Endika, team buildinga lanean. Oso ondo maitane. Hori da. Ondo. Segi horrela. Bitxe. Bitxa, bai. Bai, ondo. Bigarrena, denpora. Non utziko dut arropa. Eta Joko Ono. Vale. Iasi. Et Jokon... Jokon ez. Joko dauka hemen, ez? Joko ziran. Joko ez. Joko ez. Ziran ez. Ed... Venga, Ed, baderantzuna ezati. Joko ez, Edukiontzian, Ez? Joko ez? Ed Jon. Edo non? Joko ez, ono? Bai, Ez ziren abeslaria. Ed, non dago onon, Joko onon, edo non. Mika asmautagoan atsegina, gero hostia gaz egitu nazia, Hostiaka. Kontuz, berroita bar puntu. Gregori, izazun eroglifiko batzuk? Venga. Bai. Ba, hause zuen al, denpora. Vale, mamu. Ez kontatu? Mamua. Mamua ez. Ez, mamua ez. Ez. Beldurra. Ez, nola egiten du? Bale, bai? Irakurri? Gero? Ez. Kaera. Bale? Bukaera. Bai! Nola egiten du mamuak eroglifikoetan? Gregorio,
Eta ikusten genuen gero, erasi joala, bukaera, bale? Spoilerrak eta, Bai. azken aldian egin izute baten bat? Ez kontatu bukaera zion eta... Ai, ja. Nola baituko dagoa gaurko miluze? Ez dago jakiterik, misterioa. Bigarren erolefikoa, denpora, Inoiz ez ditut jan, Bi ama, bestera batera. bi, Eta beste hori. Bi ama ez, bestera batera. vale. Bi ama, bi... Bardina, bestera batera. Amabi, Bale? amabi, ma... Bai? Bestea da. Amabi? Amabi, Amabi ma, zer? Amabi matxak. Amabi ikusten ditugu, ama alderantziz jarreta silabaka, ama, bi, ma, txak. A ber, ja. Ama, bi, ma, txak. Hori da, Hori Chuck da. Norris. Txuk Norris. Bai. Txuk, ez Txak, txak. txak. Ja, ja. Amabi ma, txuk. Matxuk. Bueno, amabi matxak, bukatzen ditugu? Bai. Urte zarretan eta Txiki badakizue. kartuta. Zuen etxean ere badago ohitura hori. Itxaron. Papel zatitxu eta karri mesedez Gregori hori idatziz jartzeko kexa erogli hori. Ah, txuk, txak. Bai, Ja. bai. Keixa idaz. Bai, Zer da, kexa edo iradokizuna? Kexa. Kexa. Bai, bai. Bueno, Bai, zondo. bai. Berrito dar puntu. Tuk. Iker zara, zer? Eba. Iker ja posizio hartut ez hau. Ikusi makusi, nera guztaldia, orain hieroglifikotan beste horren beste. Bai, zegoen guztokuek? Bai. Ia, hause lehenengoa, denpora. Plazatik entzuten da, Kagei da. Kada. ez? Ah, Kaeta. Zer ikusten da? Keda. Gehi. Da, badarantzuna ezati amaieran. Kaeta de. Kaeta da. Batu, Sari? batukada. Bai. zondo. Bai, berdin bat agertzen zaigu batzutan hori bai da, baina ikusten dugu batu, ikusten dugu erakikita horretan, batuka ditugu, ka eta da, batuka da. Oso ondo. Fizikariak ez du ikusi, bueno. Baina oso ondo, Bikain. Iker zara, bigarrena, denpora. Soineko beltza jantziko dut, Ontza. Ez, Bale? Ontzake, no? ze bere izgarri, Ontz marroia. ez? Begia. Ez? Ko ez. Baina zer dau lekuzkanpo? Ontza bai, baina zer gehiago? Koko erdi hori ez dugu lanai adierazten dugu. Ko, ez. Orduen, ezkontzean, bai. Ni saiatu nahi Iker, zu pixka da motibatzen horrela fizikaria, hau eta beste. Ondo zaude ala ere? Bai, ondo. Bai, ez da? Eta bitik bat asmatuta. Ondo. Ondo, berrekta garpuntu. Bai, ba. Eta animorik faltako balitz, hemen Miluzek eskuaren deiadarra. Behetik gorantzko deiadarra. Parabola eginda Iker ondo, ez da? Ondo. Hori fizika oso ondo joan da. Hori da aurra. Ondo. Aurra edo ganbila izaten ziren, eh? Aurra zen, ondo. Ikerrek hauek ezakite. Niri galdetu gauza zailagoak, mesedez. Enik amaitane, lehenbiziko eskua. Etxekoa honena. Askotan. Bai. Ze herrialdek ditu irla gehien? Finlandiak, Suediak, Suitzak edo Norvegiak. Norvegia. Errotea. Finlandia. Suedia. Ondo. Oso ondo. Zer gazki politxe, eh? Bai. Bokala? Eta aurrera, hendik eta maitan entzun. Argizaria urtu da platerera, berriz kontatu duzu gauzak berbera, guztion irribarren hasi. Aha, nola du izena entzun dugun Izaroren kantuak, Gabonetako argiak, mara-mara, gure Gabon gaua, egu berri bezpera. Gure Gabon gaua. Ondo. Bai, berria. Bokala?
Bale, batzuk. Aurrera. Hauetako ze kirol etzen egon Parisko Olimpiar Jokoetan, irubiderriru saskibaloia, BMX, Racing, txirrindularitza, waterpoloa edo xakea. Bai? Xakea. Ondo. Okala? Etxekoa honena, eta nahiko argituta dago, ez dakit probatu nahi duzuen, edo aurrera. Aurrera ingo dugu ba, entzun hau ere. Oi, oi, oi. Zeta alderena da, una lluna laigua kantua. Buos, txarango, els catarrés edo okes grases. Buos. Oi, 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 ez? Rebatea? Txarango. Han. Zaskune parranda madakigu zer entzuten duen? Bueno, edo Gregoriok, parkatu, Bokala? Bastez zaila izan barik. Eta? Bai. Komoina lortzeko aukera, bai, Bai. Guazen ba? Ez dago ukenduak senda ezin dezaken zauririk. Ui. Benda eta zenda. Bale, Oso ondo. komodina! Komodina. Errebotean azkar eta bigarren eskua beste buena. Gregorio, izaskun eutxi, bigarren eskuak onela dino, ez uste kontrakorik. Euskal Herriko zeiritan jaio zen Miguel Unamuno, Iruñea, Gasteiz, Donostia, Bilbo. Bilbon. Osondo. Eta bokal aukeran? Venga, A. Entzun, adi. Osondo, oso argigarria. Zelanda Berriko zeren izena da entzun berri duguna. Plater batena, muño batena, abeslari batena, itxaso batena. Esan du, argi eta garbi. Bai, oso argigarria izan da. Muño bat. Gregorio entzun du. Bueno, eta un matata gil, zaren du. Antza. Halako zer, bale. Eta beste bokal bat? I. Ba, hurrengo errondan, galdera hau. Ze izan du mokadautxonek nigiri maki gunkan uramaki. Superfana nahi. Uramaki. Errobatea? Nigiri. Ona. Eta bokala? O. Ez da horik. Ez dago. Eta aurrera Gregorio izaskun entzun? Adi? Todo es distinto, se ve de otra manera, el mismo camino, na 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 na. Bazemat aldiz entzun dugu amar, amasei, hogei, hogeita lau. Amasei. Han, izaskun. Oso fin. Beste bokal bat aukeran? Vale. U. Eta, azken erronda. Edo? Azken erronda? Venga. Zemenditan, aurkituko dugu argazkiko trena, Okabe, Hiru Mugarri eta Larrun abodi. Larrun. Osondo. Eta bigarren komoinerako bidean, Bokala? U. Esan duzu, Bai. Falta da. Barkatu. Vale. Eta, Txikia, baina... azken aukera. Bai. Zakurtxik zaunkaria, txikia, baina beldurgarria. Ze tensio, Zaldi hau gira gutxean. No. Bigarren komoina. Iker eta Sara, basaurira, komointxo bat, bidaliko aldugu. Ia ba, hau zuen eskua, animo bikote. Negurako daukadan plana, ia asmatzen duzuen. Ze herri da argazkikoa, Elgoibar, Larrabetzu, Ie, edo Lezama. Larrabetzu.
Ederra lekua. Eta jendea. Bokala? A. Bigarren erronda. Eta adimentsuren txanda ze abeslariren bertsioa egin du. Entzun da, Maixa Lizarribar, Ruper Ordorika, Amaia Zubiria, Niko Etxart. Amaia. Kantaten antza bai. Ruper Ordorika. Kantu maiten duzu. Ondo. Nutuzke jarri. Ze ona. Bokala. E. Aurrera, Iker eta Sara. Google bilatzailean hau agertu bazaizu, ze esan nahi du? Ez du eskatutako aurkitu, zerbitzaria erori da, 404 akatsa edo bilaketa ona. Ahi ba. Bai, zizu agertu seguro? Ez du eskatutakoa aurkitu. Ez? Zer bilatzen zuie ba? Gauza bat, erein... Bokala? O. Lagun barentzat. Aurrera, bikote? Bai. Ba, entzun hau. Oso onak, nola du izena entzun dugun musika taldeak? Mize, Moxal, Nasker edo hori? Naskera. Naparrak, bai horixe. Bo. Eta bokala? No, negurako, nahiko argi, azera behintzat, bai? Negurako plana? Ia. Bota. Zutondoan egon nahi dut, liburuak irakurtzen. Boa, ze planazo. Bai! Komodina! Pagailuak, bai? Zozu izateko? Ondo, ondo, kaletik ondo, zutondu me bai. Sei, txaloga, sei! Pagailuak, berren irurogei puntu! Trapagaren almortan, andoan, irurun da berrogei bi komodin, bazaldi irurun eta marreta komodina. Zein da zuzena? Adidanok, asko daukagu jokoan eta, hendik amaitan ez edukasi erantzuten sare barik, baina danak egoki emonda. Lehenengo errondan, pilota borobilarekin jokatzen dira. Softbola, belar hokeia, futbol amerikarra, futbol gaelikoa, lacrosa, errugbia, juberbola, poloa, badmintona, padela, kriketa. Padela. Teniseko pilotaren antzekoa, bai. Kriketa. Batearekin kolpatzen dena, bai. Iker Sara? Poloa. Zaldi eta guzti, sondo? Belar hokeia. Softbola. Beisbolaren antzeko kirola da, hau. Iker Sara? Lacrosse. Saredun makilean harrapatzen da pilota, bai. Hendik amaitane? Juberbola. Voleibolaren antzekoa. Azken erantzun zuzena, komodinak dituzue? Bai, komodin. Bai, za. Eta futbol gaeliko. Futbol gaelikoa dio, bai. Ondo 30 puntu. Gregorio eta Izaskunitzat. Hobeto eskuratu. Bai. Hobe pilota eskuan, noski. Bai, eunka egalari baino. Hala zaten da, bai. Gregorio eta Izaskun. Gernika artelanari buruzko baieztapenak dira. Zuri beltza da, estilo kubistakoa da, zaldi ageri da, zezen ageri da, Prado Museoan dago, 1997koa da, txori ageri da, olio pinturaz dago egina, pertsonaiek 4 atz dituzte, txakurra ageri da, 6 pertsona ageri dira. Zer bai? Zuri beltza da. Ez dauka beste kolorerik, ez? Egin zuten naproba, kolorearekin bai. Bai? Iker Sara? Zaldi ageri da. Margolanaren erdian, bai? Hendik amaitane? Prado Museoan dago.
Reina Sofian dago? Reina Sofia dago. Gregoria Izaskun? Zezena ageri da. Margolanaren ezkerrean. Iker Sara? Txori ageri da. Batzuen ustez, bakearen usoa irudikatzen duena, bai? Txapatan? Aha. Galdetu tegiri? Begira. Gregoria Izaskun? Oleo pinturazte egina dago. Misean, bai? Bai. Iker Sara? 37koa da. Bombardaketen urte berean egina. Oso ondo. Bita bi. Komodina. Ez dakigu gehiago. Baina orain ez da momentua. Komodina. Xautzea, Ez da bueno. momentua. Erabili duzu Komodina? ere. 6 pertsona agiri dira bertan, eta noski... Bestak beste komodina edukazuelako, Iker Sara. Komodina. Ba, komodina. Resortea zuena. Estiloko bizta, 150 puntu Iker eta Sararen zat. Oso ondo. Eta zelok erantzuten hasi, Iker Sara, 3. errondan. Kantaurin itxasoratzen dira. Ega, Bidasoa, Zadorra, Urumea, Deba, Nerbioi, Oka, Lea, Irati, Oria, Errobi. Bidasoa. Barri eta Endaia artean. Nerbioi. Portugalet eta Aret artean. Gregori Izaskun? Bai, Oria. Orion. Iker Sara? Lea. Ekitxon. Mendika Maitane? Urumea. Donostian. Deba. Izen bereko herrian. Iker Sara? Oka. Mundakan. Errematea, Endika Maitane? Errobi. Bikain, 150 puntu zuentzat, Endika eta Maitane. Eta ez dira nahikoak izango, 210 puntu Endikak eta Maitanek, 280 Gregorio Beta Izaskunek, Iker Sara, oso ondo 520 puntu. Hauxe ba, antza azkena, Endika eta Maitane. Bueno, behintzat asmatuta azkenekoa. Bai, ez da, berdintasunaren oso eginda, eta berriz ere argi utizun oski, mi luze trebeak izan zaretela oso. Gogoratuko dugu, aurreko bi saiotan, bitan sailkatu zaretela finalera. Eta 400 euro badara matzagula Maitane, ikasleentzat, ez da? Hori da, zeo zer egingo dugu, zeo zer egingo dugu. Ja buruan badugu horrekin ze bidaia, Euskararen bidaia nola antolatuko dugu, Ez nondik nora? dakitaia, Nafarrora, Bai, Iruñara... Nafarro, Ipar Euskal Herrira, Bai. Elizondoko lankide bat daukagu, inguru Bai, horretara hori da. izan liteke, bai. Ba, ze ondo. Endika eta Maitane, ze moduzkoa izan da esperientzia, Endika dinot, orain urte batzu miluzen egonda. Bai, endala 10 Dorain buelta, ze moduzkoe? Alde itzela, oso kide ona gainera, nik uste aldea izan dela hori. Karo, urte ikasturtu zoan egon bargara. Bai. Gozatu ederra, bai. Zure bai Maitane pozik. Bai, pozik, gustura. Haupa, gogoratuko dugu, institutu ezelan zan? Artaza Erromo. Artaza Erromoko irakasliek, Getxo Lehioa. Eta inguruko euskara taldeetan, eta filosofia taldeetan. Eta mundialak zariela, haupatzue! Gregorio eta Izaskun, Iker eta Sara. Zuek aurrera eginda, veteranoi lekuak enduta, Euskanaka, Euskanaka, bai. Hau boxeo konbatea balitz, Izaskun? Hoxe, aurrena bat, gero bestia, gero... hola. Iker Sara, zer dagoa zu esateko? Hola, sokatirara Manu Maritxagar, hemen erdian, haze krotxeta, Izaskunek. Bueno, egia da, puntu gehiagorekin zailgatu direla iritsi berriak. Alegia, aita alabak erantzuten lehenak. Ados? Ados. Hartu balekua, sokatirara goaz. Denbora, ze arrain arrantzatzen da bereziki almadra bat teknikarekin? Txipiroia. Ez, atuna. Urteko zein egunetan ospatzen da Euskararen eguna. Abenduak 3. Hori da. Zein musika talderi buruzko dokumentala zuzendu du Beñat Iturriozek. Paso. Enarak. Zein kontzepturekin ezagutzen da pantailan agertu gabe hitz egiten duen ahotsa. Off ahotsa. Ez, Iker eta Sara. Off ahotsa. Nork irabazi du 2024ko Arabako bertsolari txapelketa?
Paso. Aroa, Arrizubietak. Zer dira Instagram, Facebook eta Snapchat? Aplikazioak. Sare sozialak. Sare sozialak, ondo. Zein herri Bizkaitarretako alkate da Nadia Nemme? Paso. Bermiokoa. Zer adierazten du 8ak etzanda? Infinitua. Ondo. Zein da Frankensteinen ponte izena? Izena. Izena. Frank, Victor. Zein bi kolore agertzen dira Bilboko banderan? Txuria eta gorria. Ondo. Zeren beldur da koulrofobia duena? Paso. Payasoak. Ze hiru zenbaki markatu behar dituzu larrialdi kasuan? Bat di. Bai. Ze herrialdetan grabatu zen Erazunen Jauna trilogia? Inglaterran. Zelanda Berrian. Zenbat silaba izan behar ditu 8ko handiko bertso baten lehen lerroak? 10. Ondo. Zein mendizalek sortu du Mendietxe Museoa Soraluze familiarekin batera? Ales Txikon. Ondo. 17 autobusetatik 4 jarri dira martxan. Zenbat daude geldirik? 13. Bai. Ze siglekin da ezaguna mezu laburren zerbitzua? SMS. Ondo. Zein izki agertzen da Gmail aplikazioaren logoan? MA. Ze kiroletan aritzen da Clara Azurmendi donostiarra? Igerilekoan. Badmintonean, zein koloretakoak dira normalean hegazkinak? Txuriak. Ondo. Europako zein herrialdetan daude meteorako monasterioak? Italian. Grezian daude. Zein talderen abestia da Inondik inoare? Berritxarrak. Untzarena, zein ibaik sortzen du Urdaibaiko padura? Tamien para gortu zaigu? Oso sokatirona izan da, Denbora bali geratu gara, baina sokatirona. Bata izaskun esan ezkero, Inondik inoare. Oala bestia bai. Bueno, ez moduz, bikote? Ondo. Ja, bigarrena. Bai, eta behintzat trailkatu da, finaltxurik ez momentuz, baina urrengoan ja, veterano leku tartute gongo zari, programan ja. Eta gu pozik zauen zain. Bai, gade. Iker eta Sara, ongi etorri miluzera esan dizuegu orain gutxi. Eta finalean zarete? Ongi etorri finalera. Bai, ez da? Bai, esker. Pozik, bikote? Bai, asko. No, ona iristeak esan nahi baitu, bueno, dirutxo bat eramango dugula. Etxera. Sara, zertarako zen? Bidaia, oraindik ez dugu zehaztu nora, ez da? Bai, Brasilera. Brasilera egia da, Iker. Zertara joango baita lanera. Hori da. Nora zehazki bakigu edo? Bai, Campinas. Campinas du izan Sao Pauloren. Sao Paulo tikertu. Iker kontuz zutan lagun handiz egitzen bagaran miluzen. Ia maguzen gube bai bizitan. Txarra ez. Hemen gero badakizu 10 egun eta bauzen alkarregaz lagun egiten gara. Eta ja, bizitak ingo datzuz. Eta konturatzerako antxe gara, kaipirina batzuk eskuan, eta... Zakua irabazizkeroz esanik ez. Gaur, zakuan jokoan, 15.300 euro! Eta publiko ere gonbidatuta Brasilera? Bai, noski. Bai! Bai, ez da? Bai! Guaxen egin zolako laguna, gopazuen! Eze publiko jatarra! Oso. Etxekuei, deialdi gurekin bat egiteko momentua da, sinkronizatu egiten gara honetan. Iker eta Sara, filosofatzen zuie, zeuen bizitzan, norabideari buruz eta... Brasilen gehiago igual, ez da? Basara filosofatzeko, Gehitxo batzutan alpea berrik, Bueno. Ez kalitatezko filosofia, buru jana bai, baina... Filosofizia bada ederra. Gustatzen zaia, niri irakasaia, bai, Niri bai. Da gero hor badakizue, Grezia klasikoa eta badauzela hor pentsalari batzuk oso ezagunak, oso modan dauzenak gaur egun be bai, batzuk oso praktikoek eta zielako eta oso ondo datorkigu. Bitu bat, zeu nahi Atlantidari buruzko dokumental bat ikusten telebistan. Platon da hori. Iker, Sara. Nor da Platon, orain. Nor da Platon. Nor da Platon. Bai. Bai, Bai. Ia gertzen bada, seguru baietz. Zorte hon, Iker, Sara, aintzinako Greziako filosofoak dira. Denbora. Aristoteles. Cicerón. Parmenides. Agustín Hiponakoa. Sócrates. Empédocles. Marco Aurelio.
Epicuro. Musonio Rufo. Platón. Critón. Egiaztatu egingo dugu. Egiaztapenak dio. Bi akats bakarrik daudela. Ez eskoak. Empedokles, Critón, probamos. Probatuko dugu Critón. Gaztatuko dugu. Bai. Akats bakarra. Beste gaztapen bat dago. Bai, Empedokles. Agustinez. Zela... Hola. Vale. Empedokles, Egingo dugu proba. Bai. Eta ja deko guztien Opa! Amaikako osatu da! Iker eta Sara, hau da, hau. 1000 euro zuen ari da. Iker eta Sara! Urrezko galdera adi Sakurako bidean kokatuta gaude. Auzo berean jaio ziren bi, ofizialki, Demos berekoak dira denbora. Oso berean jaio ziren bi. Demos berean inskribaturik zauden, txikitatik. Critón. Bai, zenengatik. 10 Zortzi segundo, eh? Bai, sartu Platón Critón. Azkar? Bai. Eron izan Greciakoa, zein izan. Da ez eskoa izan. Iker eta Sara? Izan zian bi. Izan da ez eskoa. Bai, Ze moduz? Iker eta Sara, ze moduz? 1000 euro irabazita. Ondo? Irukoa botata. Bueno, edertu jarri ditugu, filosofo guztiak, bestak beste batzuk erromatarrak eta ziren, Ciceron, San Agustín, Marco Aurelio eta bar. Grezia klasikokoak edertu jarrita. 1000 euro eskuratuta, 11koa osatuta gero. Izan da hor tartean, errima jolas bat ere, Bai. nabaritu dut eta, auzo berekoak Platón izan da. Critón agian izen emoten zioten. Auzoaren arabera edo. Bueno, kontuz. Agian, baserriaren... Hori, Platoneneakoa. Bai, Baserriaren atxizkia zan. kaso, Kontuz? kontuz. Barregitxi, Iker Sara? Eske, 15.300 euro irabazteko aukera daukazu eta, 1000 euro eskuratuta. Critón. Bai? Zentzua izan dezake. Atenasko Alopeze demo edo auzoan. Jaioa. Zer, Iker Sara? orduri, orain. Eta izenak zeo zer zerikusirik badauka? Pentsa? Ez dakigu, ojalá. Oso ezaguna da, Platón. Esango dizuet, behar dugun izena oso ezaguna dela. Zakua banatuko dugu, 15.300 euro eskuratuko dituzte Ikerrek eta Sarak. Erantzun zuzena da, Platón. Sokrates, ez genuen hau batzuek! Iker eta Sara, baina azken ibilbidea zera egin zen gaur iritsi, eta lehenbiziko saioan 1000 euro. Eitzu filosofia horri, apazo erikote! Eta